niretzako pixka zuen erropa bakarrik ikusita, garbi ikusten nuan gauza bat edo zen, oso gorputzetara egokituta dauden, oso gorputz errealetarako pentsatuta dauden pieza diala, badakatelako taiak dauden oski, baina badago aldi berean aldezuela estutu, nahi dezun moduan jarri, egokitu dezakezu, ez bakarra zure gorputzaren arabera, zure gustuen arabera, bakoitza batzuk gehiago bestatzu gutxi baino, beste batzu baino, baina orokorra da, gero baitere ez dakazue genero binarioaren araberako banaketa bat, eta justu horrekoan egon nintzanean probatzen gauzak programarako gertauzan gauza bat niretzako oso esanguratsua edo oso esanguratsua pixkat behizi honekin eta da likrazko gauza bat probatu nuala eta zuek zenduten baizuta bai estela zinaten eta esaten zeniaten, ez dakazun estu edo ez izun bero asko ematen edo ez dakiz zer eta nik esan izan, asko izerditzen dut, eta goratzen estelak esan ziala partimos de que los cuerpos sudan. Eta aldi berean ez ziala bat ere harritu, baina, bakizu, jarri behar nuan ez eta beste. Eta hori irutu zen oso esanguratsua zuen abia puntua edo zuen lan egiteko modua gorputzekiko zer dan, ez? Benetan gorputzek zer egiten duten antzatratzen dezuela erropa lantzeko garaian. Oin de repente, honegaz, como akordenaz, ez? Igual, gutzako arropa itea bebai hasiera baten, hasi gintzen zanean zan oso behar konkretu batetik, eta zan hasierako momentu horretan zelan tailerran ematen ginen zan hainbeste ordu, eta de repente, la mítica ez, de repente, igual tailerran egon behar zinen, gero de repente beste lan batera joan, gero beste, eta orduen adaptabilidade puntu hori, eta ulermen hori zan como punto de partida. O sea, algo que sirva, aparte de que gara oso kaotikak, eta de repente iten dugu zen gauza guztiek, probau iten dugu limiter arte. O sea, esan nahi dut, de repente ez da izango ni la primera ni la última vez que nos hemos visto igual, mendi marcha bat iten con un bolso de charol. O sea, da como movida bat, resiste, no resiste, cantimplora, pum, ez? Eta olakoak garela, o sea, olakoak gara, eta hori holan da, ez? O sea, orduan gutzako oso garrantzitsua da, como azkenean, como ulertutea, como que al final pieza horrik, gorputz bat, azkenean ez dakit, gorputz bat, como gorputz baten ganean joango direzela eta pertsona ulertu bar dauriela eta adaptazio puntu hori eduki bar dauriela, ez? Eta orduen gure hasierako eskusa hori zen zan bebai, de repente, tenemos que hacer como piezas que soporten estar torneando con la radial y eta gero de repente badeku elkarrizketa bat, que hagas así pum pum, te quites un poco del polvo y que sirva también, ¿es? Eta orduen como esa especie de pieza todoterreno y esa especie de cosa como, ¿no? Para todas las situaciones. Orduen gutxako, claro, las piezas pues están, pues eso, o sea, los cuerpos sudan, los cuerpos sudan, las piezas se manchan, eta holan bertan dugu, gu beti loi goaz. O sea, hori da, eta gero ganera, beste movida bat da, beti zergaitik erabiten dugu zen kolore ilunak, esaterako tailerra bitan zatitute dekogu, parte baten zikulantegia dago eta bestean eselantegia, esen gehien bat prozesu eseak eta zeramikarekin lan egiten da, eta zikun oi algintzan edo, ibilten da, ez? Eta orduen da, beti baltza esguaz jantzite eta hautsa dau. Eta beti gauz loi. Osea da, eta gure kinka da baltza, ez? Azkeneko kolekzioan eskapa huin gara, eta esaterako hori be, bastante kurioso izin de, ze de repente kolekzio barri iterakoan, gutzako lehenengo como espectadoras, ez? De repente, gorrie erabiliko ju? Gorri guztetan jata, baina jarriko zen nukezu como gorria. Eta azkenan, kolekzioen dugunean, konturatu gara bebai zelan gure janskeran be horrek eraldapen bat ekarri dauela, ez? Eta de repente oin gara, como... Osa, horren gorria jazten dezu, gorria, eta bueno, de repente bilakatu gara, bestean no estoy en mi época rosa, eta da danak altzerdi, gero deko zuzen kaltzen, ese rosa, eta de repente da dana la rosa, ez? Eta gara, baina beti loi. Osea, intentando como... Zainduiten dugu gauzek, ze uste dugu horrek sortuten dugu zenak kalidade mínimo es, intentamos siempre que tenga una calidad como máxima. Baina, eramaten dugu gauza guztiek limitatara. Eta hori aguantau behar da, hori eguzako, ez? Mendira jutea txarolo poltxo batekin, hori da nik behar deten mendirako moda. Mendirako balio duan txarolezko poltxo bat, hori da behar detena. Beitu, nik asko... Ez uste zuek bai, ez? Osea, askotan, nire kleima da
zirkuko alaba, eusko printzesa izan esaten dagoen, eta ni sentitutena zirkuko alaba. Ze depende zemen direzoa zen, de repente, ja, ibai gezlo askotean behitu naz, zirkuko alaba, tío. Sabes, en plan, de repente, bai, a ver, ez dakit, llevar un bolso de charol al monte, bueno, hay que probarlo, pues eraten dozu, baina de repente, ez dakit zera esan, batzutan begitan zara kanpotik, ez? Paseiatan hau lehenekoz, bakorretan zelan hasi gintzen boltsoak iten, hasieran. No, es que yo a ti ya siempre te imagino con bolso. Movida bat dala como oso loko, bai. Zen, ez, de repente igual, eta hau da dala como 7 urte edo. Yo qué sé, que yo no quería ponerme bolso como algo, ez, baina de repente bilakatzen zaitu be objektuak, eta de repente identidade asuntoatan bai, zelan kolega honek esauzten, y digo, hostia, yo no había pensado en esto, que es verdad, que yo siempre llevo bolso, ez, y se integra, es como que la identidad como absorbe y está aquí, eta de repente, claro, orain pentsetan dut, y digo, claro, yo ya no voy sin bolso, siempre tengo que llevar un bolso. Neri hori betaurreko gertatzen zaite hori esan, betaurreko eduki ditut urte luzetan, dazkatu, 16 urte orain, da 16 urtetatik edo betaurrekoa azkat, ez denbora guztian, hasieran bakarrikan zan urrutetik ikusteko eta hola, eta egondean ere bizitzako bola luzeak lentiak ematen ditunak, jende askorentzako, aspalditik ezagutzen egon jende askorentzako, nera aurpegia betaurreko hori gabe nera aurpegia da, baina beste batzuentzako, esan diate, aia mazitut ezagutu betaurreko hori gabe, ez? Eta da, porque ikuste dutena gehiago da, betaurreko beltz, hau azken aldian dauzkaban hauek, eta igual inkluso norbait ikusten dute, zure antzaz aukar esan diat, eta petxeretez, betaurrakoa ditu, ez dakan ere antzek, ez? Baina, ja bilakatzen da nire aurpegia, baino gehiago, piskatori da gora ekarri diana boltsoarena, ez? Zuk jartzen dituzu baita ere funtzio bat betetzeko, evidentemente, gustatzen zaizun boltso bat, edo gustatzen zaizun betaurreko batzu dira, baina bapatean da, como zure... Parte, bilakatuten da. Bai, zure protesi edo luzapen bat, esatzen zuna. Eta, claro, de repente konturetuten zara zure parte dala. Eta ez dakit nik, por lo menos, justo boltso bat eroatea, justo zan, kasu horretan funtzionala zan, prototipo bat zalako, y porque había que probarlo, ez? Eta bakotxak, justo momentu horretan irugintza zan, zeu zube egoan Google lan taldean, eta bakotxak bat eramaten zauen ikusteko abertzelan funtzionetan zaurien, ez? Baina momentu horretan esan movida, ez dakit, identitario politiko bat, de repente zan, eta gero, claro, kolega honek ezauztenean, hortik, igual 2 urtetara izango zan, yo no había pensado en eso, no había reparado, y digo, a ver, flipando eta encantado de llevar un bolso y que sea como statement, ez? Baina ez oso konstienteki, eta de repente bilakatuten da zu boltsoa, ez? Edo jentek imaginetan zaitu, bigotan eroaten duzun moduen, de repente boltso bategaz, eta orduen ja, la imagen da, como que... De hecho, me recuerda hau, beste lagun batekin berbetan, ez? Como que debe de ser, igual zeo zer sartzen danen gorputzera, imaginau, yo que sé, desde una astilla, bueno, edo zer, gorputzak dituela bi prozesu, bata dala, como, de repente, gorputzak egiten duena da, como, o integrar, o directamente intentar, o sea, intenta o integrarlo, edo bota kanpora, ez? Y bueno, pues me parece bastante curioso, ¿no? Y mi cuerpo decidió integrar ese bolso, y es parte de mí. O sea, es una bastante guaya, ¿ez? De repente, gorputzak esan zuen hau zurekin geratuko da. Orduan hori. Era bat. Bueno, izte joango gara pixkanaka, baina nizun galdetu, ea orain pixkat, hemen da zuzeu eta ze puntan zaudeten, ze opa dio zuen buruari, o ze... Goz puntu baten, gauza asko pasetan ari dire. Formakuntza partean eskola formatua topera dau. Horrek, niri... Ez dugu esan, baina ematituzue josintza eta zeramika eskola. Hasiera proiektu hasi zanean, euki ginen como prototipo horretan edo ideia horretan como argi, como bi hildo principal egongo zirazela, batetik, galdera hori bebai erantzunez ez, edo hipotesi horreri, ofizio hipotesi horreri como forma moteko, parte batetik marka baten sorrera egoan, eta beste parte batetik, basan, como, eta guk dakiguna, como, ez dakit, elkarronatzen badugu edo, nonok jakin gureko dagoenen inguruan, eta urteokaz eskolak indarrasko hartu dau, eskola formatu horrek, edo taller formatu horrek, eta tailerrak topera dauz, horrek asko posten gaitu mundua ikusita zelan dauen, eta ikusita bebai kontsumoare, dekoguzen kontsumiduteko joerak, gero eta jente gehiago dator, gero eta jente gehiago dau bere gauzak ekoizten, eta gutzako hori da oso guaia, benetan. Eta gero beste parte batetik, proiektu desberdin eta aukera desberdin asko sortu dire. Oine antzeslan batzundako estenografia eta pieza batzuk iten egon gara,
bueno, gauza desberdinik datoz. Eta, bueno, como muchos frentes, eta apurbeten hasiera moduen, ez? De repente dago como algo cíclico que vuelve, eta da como... badirudi bai, nitzako por lo menos proiektu ikusten dut, y de repente pues como que badabilen un momento de torsión eta de repente de transformación a una nueva piel, ez? Osea, badagoela, baina de repente erakutzen nahi duela dago como muda bat aldatzen, ez? Eta bigarren edo ez dakit, no ya da igual el número, baina de repente que quiere enseñar otro cuerpo. Osea, orduen como horretan, eta un poco atendiendo. Bitarteko momentu horretan orduan, ez? Horretik ez da sortu bertsio berri hori edo... Baina badago hor, que se nota como un grano con punta blanca. Da, como hor dago, ¿sabes? Oso konparaziona. Dago hor, eta dago bero, ez? Eta behar du hori. Orduan, ba, bueno, hori atenditzen, a ver, ze pasetan dan. Bueno, pues izteko, azken galdera bat, elkarrezketaren zirkuluari, azken punta emateko, eta da, hasieran aipatu dugu eskultura hau, Miel Oyarzabal eta Ibai Madariagaren eskultura hau izen egabea. Nori giltzatuko zenioke? Zuri giltzatuta garatu zitzaizun, nori giltzatuko zenioke? Ba, nik uste dut, mundua igual edo, mundua ez, mundua larregi handia da. Realitatea beste modu baten ikusi gure dauen edo nori, ez? Ez dakit, bai, como gogotsu dauen, realitatea beste modu batera, bai. Ikusi gure dauen pertsona bateri, ez? Ze azkenean, nitzako supergarrantzitsua da hori, y, bueno, creo que egunerokotasun guztia edo resignifikazio lan baten ibiltzea como egunerokotasunean garrantzitsua dela eta bai oso liberadora eta ez dakit como pieza horrek uste dut eskaintzen dauela como hori. Ze ondo mi esker Markel, plazer handi bat izan da. Zu hori. Eskerrik asko Danele, eskerrik asko Serra. Opa Serra. Opa!